Ela sindikatuak deituta 3 egunetako greba egingo dute aste honetan Bizkaiko zaharretzeetako langileek, gaur bihar eta etzi. Espainiako gobernuaren lan erreforma aplikatzeak arriskuak dakartzela eta bertan bera usteko eskatu diote patronalari. Bizkaiko Foru Aldundiari berriz lan gatazkan esku hartzeko eta neurriak ezartzeko exigitu diote. Egoitzetako langileen lan baldintzak berma ditzan. Bai, landa diputazioak esan gaitzu diru gehiago ipiniko dabela, baina diputazioak ez dago esan zenbat diru ipiniko dabe mai gainean langileen lan baldintzak hobetzeko, ez? Eura dinue diru horreaz nahi dabela hoiak ero konzertazioan 20 ipintxia zentroetarako, baina lan baldintzen egoerak hobetzeko ez da besan ez da ipini dirurik. Bizkaiko zaharretzeek hitzarmen propioa behar dutela eta ez dutela onartuko kanpotik datozen erabakiek hemengo langileen baldintzak zehaztea adierazi dute. Izango zen, lehenengo lan erreforma ez da sartun bihar konbenioan, hori azteko, gero lan baldintzak hobeto egin behar diraz, hori argi garbi dago, eta beste puntua izango zen, konbenioak enpresetan balidatzeko, enpresa guztietan enbiar dela konbenio guztiak berbiztuk konbenioa, sinatzen nun konbenio enpresa zaten dana, ez? Eta gu hortzen preste egongo ginean. Bueno, eberak esan gaitxue, inondik inora, eta desgraziaz, holan goz.